Opariak gutxi ez eta janarietan, bidaietan eta isialdian ere desente gastatzen da Gabonetan. Batez beste 661 euro gastatuko ditugu. Janarieta dana bai, hori igual bai. Sí, por ahí andaremos, sí. Igual se dispara también un poquito más la cosa. Dosi kapritxotsuek eta asko gastatzen da. Mira, aquí hay 114 euros. ¿Y lo que queda? Y lo que queda. Gastu horri aurre egiteko Euskadiko herritarren 12% finantziazioa bilatuko dute, guztira 160.000 pertsonak. Me parece normal que lo hagan porque está muy mala cosa. Andamos mal de dinero. La vida está muy chunga. Batzuek maileguak eskatuko dituzte, beste batzuek erosketak epeka ordainduko dituzte. Baditut lagunak horrelakoak egiten dituzte. Y sin intereses es interesante. Te lo fraccionan en 12 meses o... Entonces te sale un poquito más ameno. Todo lo que se pueda posponer, si al final no te cuesta más de lo que pone el precio inicial del producto en tienda, pues es una opción muy buena, claro. Beste batzuek ordean nahiago dute oparirik gabe geratu, mailegu bat eskatu edo epeka ordaindu baino. Financiar regalos no. Eskatu kreditu bat horretarako, ez badekozu, ez erosi, da listo. Ez nuke egingo. Igual 3 hilabete barru ez daukat dirurik ere ez. Ezin badot janturroi, jango dut ogize eta punto. Baina denda handiek geroz eta gehiago errazten dituzte ordainketak, kate ezagun batek 20 egunean bakarrik Gabonetako erosketak ordaintzeko kredituetan 70 milioi euro eman ditu estatu osoan.